Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 2004ko ekainean agertu zen ariketa bat, indukzio elektromagnetikoarekin zerikusia daukana, ikusten duzu fluxu magnetikoa eskatzen digutela, beraz, indukzio elektromagnetikoaren gaian barrenean gaude sartuta, eta, esaten digute, daukagula 10 zentimetro karratuko sekzioa duen espira bat, horrela marraztu dut, bai? Esaten dugute asalera hau balio duela 10 zentimetro karratu. Gogoratu, gero unitate aldaketa egin barko dugula sistema internazionaleko unitatean jartzeko, metro karratuetan. Bestetik, esaten digute daukagula 4 teslako eremu magnetiko uniforme bat, eta espira eremu horretan aurkitzen dela, irudian agertzen den bezala. Beraz badakigu, eremuaren intentsitatea izango direla 4 tesla. Eta esaten digute, berau espiraren planoaren perpendikularra delarik. Bale. Espiraren planoa hau da, beraz eremua perpendikularra izango da. Kontuz, eremua azalerarekiko perpendikularra da, azalerak sortzen duen planoaren perpendikularra da, baina goratu azaleraren vektorea definitzeko erabiltzen dugula planoaren normala. Beraz, eremu magnetikoa eta S vektorea paraleloak dira, naiz eta hemen perpendikularra jarri, perpendikularra dela da planoa, azaleraren planoa. Baina azalera definitzen duen vektore normala eta eremu magnetikoa paraleloak dira. Horregatik, haien artean sortzen duten angelua 0 gradutakoa izango da. Hori kontuan hartuta, hasiko gara fluxu magnetikoa kalkulatzen. Jartzen du fluxu magnetikoaren adierazpen orokorra, hau baita ere orokorra da, gogoratu biderkadura eskalarra jartzen dela lehenengoaren modula, bider bigarrenaren modula, bider bien artean sortzen duten angeluaren kosinua. Komentatu dugun bezala, sortzen duten angelua 0 gradutakoa denez, eta kosinu 0 bat balio duenez, hau bat denez biderkatzen bider BS horrela geratzen zaigu. B, eremuaren modulua 4 tesla ezagutzen dugu ariketek ematen digulako, eta lehen komentatu duguna azalera jartzeko egin dugu hemen unitate aldaketa zentimetro karratutatik metro karratuetara, kasunetan dakigu direla 10^-0 metro karratu, hemen jartzen dugu, beraz, bakarri jakiteko hau izango da eremu magnetikoa eta bestetik hau izango da azalera, bai? Egiten dugu biderketa, eta tesla eta metro karratuetan jarrita dugunean, ateratzen zaigun unitatea fluxu magnetikoa neurtzeko, dira Weberrak. Beraz, lehenengo atalaren erantzuna, izango da, 4 Weberreko fluxu magnetikoa daukagula, espira honen zehar. Bigarren galdera da, eremu magnetikoa gutxitzen badoa desagertu arte 0,2 segunduko denbora tartean, zenbatekoa izango den, bataz besteko indar elektroeragile induzitua. Horretarako erabiltzen dugu Faradayren legea. Gogoratu, Faradayren legea esaten dugula, indar elektroeragilea izango dela fluxu magnetikoaren deribatua denborarekiko. Faradayren legearen bideo ikusten badugu, ikusiko duzue, epsilon indar elektroeragilea agertzeko 3 modu daudela. Modu bat da, egotea eremu magnetikoa aldakorra denborarekin, gainazala aldakorra denborarekin, edo angelu aldakorra denborarekin. Interesgarria da identifikatzea zein den gure kasua. Kasu honetan, hau izango da zergaitik, ariketak esaten digulako eremu magnetikoa gutxitzen doala. Horrek esan nahi du, hau aldatuko dela. Azaleraz aldatuko, jarraituko du berdina izaten, eta bien artean angeluaz aldatuko. Ez digutelako esaten, espira hau biraketa daukanik. Biraketa egiterakoan, hau aldatuko zen. Beraz, kasu honetan gaude. Zein da arazoa? Guk ez dakigula momentu zonen adierazpena, guk badakigu hasieran dituela 4 tesla, eta 2 segundu pasatu direnean desagertzen dela. Eta informazio horrekin, eraiki barko dugu funtzio bat teren menpe, bai, izango dela, eremu magnetikoaren aldaketa. Ariketak ez digu esaten zelan gutxitzen den, beraz, guk pentsatuko dugu modurik errezena izango dela linealki aldatzen dela. Horretarako, hau bezalako adierazpen orokorra erabili dezakegu. B teren menpean izango da alde batetik hasierako balioa, hasieran 4 tesla balio zuen, beraz 4 jartzen dugu, eta ondoren, jakiteko hemen zer doan bider T, goratu ekuazio linealetan daukagula gai askea eta gai lineala azkenean terekin biderkatzen dagoena. Beste funtzioetan bider isa izaten dena, igual grafikoetatik hobeto dakizue hau bezalako adierazpena, I berdin M isa gehi N, zeinetan hau den gai askea eta hau gai lineala. Gai askea kasu honetan izango da eremuaren hasierako balioa. Eta gai lineala izango da eremuaren aldaketa zati denboraren aldaketa. Kasu honetan gu dakigu hasieran eremua balio duela 4 tesla, eta esaten digute desagertu artea. Hau da, bukaran 0 tesla neurtzen duela. Horrek esan nahi du 4 tesla aldatu dela denborarekin. Bai, ez da?
Osa, 0-tik, bukara, ken, hasiera, 0 minus lau. Eta denboraren kasuan, esategun digute gertatzen dela 0,2 segunduko tartean. Horretarako jartzen dugu bukarako denbora, ken hasierako denbora, 0. Hau, lantzen badugu, horrelako zerbait lortuko dugu. 0 minus lau, 0,2 ken 0, 0,2, zatiketa boiterakoan geratuko zaigu minus hogei. Beraz da, lau minus hogei t. Eta hau da, gure eremu magnetikoaren adierazpen temporala. Hau da, ni hemen t honetan sartzen badut 0, hogei bider 0, eman dut 0, beraz, hasieran t berdin 0 denean, eremuaren balioa lau izango da. 0,2 denbora sartzen badut, 0,2 bider hogei ematen du lau. Lau minus lau 0. Beraz, t berdin 0,2 denean, eremua 0 balio du. Azkenean, funtzionek adirabazi bar du gure ariketak esaten ziguna. Hasieran lau tesla, t berdin 0 denean lau tesla, eta 0,2 segundu igaro direnean, eremu magnetikoaren balioa 0 izatea. Beraz, hau izango da gure funtzioa, eremu magnetikoaren funtzio temporala. Ikusten duzuenez, hau da orokorra funtzio lineara lortu nahi dugunean. Beraz, ja lortu dugu gure ariketan behar genuena. Bueno, Faradeen legea aplikatzerakoan bideoan esaten genuen bezala 3 pausu jarraituko du. Lehenik eta behin, fluxu magnetikoa definitzea, ariketaren hasieran egin dugun berdina, bai, angelua jarraitzen du 0 izaten, beraz, hau bat balio du. Eta hemen bai jartzen duguna, da, adieraztea, eremu magnetikoa edo azalera aber zein aldatzen den denborarekin. Kasu honetan aldatzen dena da eremu magnetikoa, horregatik jartzen dugu B parentesite adierazten duena da denborarekin aldatzen dela B, baina S konstantea dela. Denborarekin ez dela aldatzen. Bigarren urratsa, egin bar dugu fluxu magnetikoaren derivatua denborarekiko. Beraz, fluxu magnetikoa hau denez, bai, azkenean ideia da nola fluxu magnetikoa ikusi dugu dela eremu magnetikoa bidera azalera, fluxu magnetikoa da eremu magnetikoa bidera azalera. Derivatuetatik gogoratzen dugu, zerbait daukaguna konstantea dela eta biderkatzen dagoela funtzio temporal batekin, kanpora atera dezakegula, eta geratzen zaigu bakarrik eremu magnetikoaren derivatua denborarekin. Beraz, ese kanpora atera dugu. Jarraitzen badugu, orain ikusten dugu, kalkulatu behar dugula, beren derivatua denborarekiko, eta da hemen daukaguna. Derivatua funtzioarena, hasieran kalkulatu dugu zein zen beren funtzioa denborarekiko, lauken hogeite, eta egiten bau zuen derivatua, ikusiko zuen konstante baten derivatua 0 dela, eta minus hogeiteren derivatua t joaten da, eta gertzen zaigu minus hogei. Bestela, birpasatu derivatuak. Lortu dugu jakitea, hau balio duela minus hogei. Beraz, hau balio duela minus hogei. Bestetik dakigu azalera balio duela 10/-3 metro karratu lehen kalkulatu dugulako. Hortaz, 10/-3 bider minus hogei eta gogoratu atera dugula metik. Bai? Lortzen dugu dela minus 2 bider 10/-2. Bale, kalkulatu duguna da fluxu magnetikoaren derivatua. Baina indar elektroragi induzitua izango da honen negatiboa. Hau zuzenen egin dezakezu bigarren pausuan, baina ni normalean 3. bat egiten dut, ze negatibo hau bestela dantzan hasten da eta batzutan galtzen dugu. Beraz, ja bakarrik lortu dugunari jartzen diogu negatibo bat, bihurtzen dugu positibo kasunetan, eta beraz, hori ja voltetan neurtuta izango da gure indar elektroeragile induzitua.